Bilbora joango garela esango nuke, bertako Erronda Zaharra jatetxean bazkari solidarioak antolatzen dituztelako. Jon Gomez Garai, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai Maialen, baina Erronda Zahar jatetxera joan aurretik, horren aurretik eta Erronda Zaharren antolatzen duten ulertu ahal izateko, lehenbizi Uribarri auzo Bilbotarrera etorri gara, Uribarri auzoa udaletxe atzealdean dagoena da, eta bertan ekimen benetan zinez garrantzitsu eta berezi bat aurkeztu behar dizuegulako, hementxe jartzen du, bizitegi elkartera etorri gara, eta hauxe aurkeztu nahi dizuegu, horren aurretik, Erronda Zahar jatetxera joan aurretik, baduelako bizitegi elkarteak guzti honekin lotura, gu barrura sartu gara, Garazi. Arratsaldeon, begira, Garazirekin geratu gara. Arratsaldeon. Garazi, konta iguzu, bizitegi elkartea, nik sarritan entzun dut, baina erakutsiko diguzu eta kontatuko diguzu zer den? ¿Qué pasa? Bai? Konta iguzu, zer da bizitegi elkartean egiten duzuena? Bueno, bizitegik 55 urte daroaz ja, bazterketa egoran dauden pertsonekin lan egiten. Bale, orduan beraien bizikalitatea eta autonomia bat lortzeko edo horretara bidean, akonpainamendua eskaintzen zaie pertsona hauei. Eta bertara edon horretorri daiteke Garazi, bazterketa egoeran, pobrezian, edo dena delako egoera zaurgarrian dagoen edonor? Edonor, bizitegik badauzkazen eguneko zentroak eta aterpetxetako ezitzaile taldeak, bai udalarekin, Bilboko udalarekin, edo diputazioarekin konbeniatuta. Orduan, egia da diputazioko zentro, hau da adibide zentroa da, ona bazterketa balorazioa egin eta gero sartu daitezkela. Osea, ez guztientzat ez. Hala ere, egoera horretara iristeko gutxieneko dokumentazio bat izan beharko du lagun horrek, ez da? Hori da, diputaziorako zentroa sartzeko balorazio hori egiteko, tako bat da adibidez dokumentazioa edukitzea, ez? Tira, horra iristea bada pauso importantea askorentzat, ezta? Askok dokumentazioa bera ere ez dutelako izango eta egoera erabat zaurgarrian egongo direlako. Hori da, horregatik esaten dugu nahiko privilegiatuak direla, ez? Egoera zein den kontuan hartuta. Eta edozein unetan, eguneko edozein unetan etorri daitezke aldundiak nolabait esaterren katalogotatuako edo pertsona horiek? Hori da, zentro hau adibidez, 8 herritatik 8 herritara dago irekita, eta naiz eta zentroan lan egiten dugun, gero beraiek bizi diren pisuetan ere lan egiten dugu, edo kalean dauden eguneetan. Eta gero badaukagu mini residentzia espazio bat, hori bai 24 ordu irekita dagoena, eta arreta ematen dugu 24 ordutan. Eta etiketak jartzea ez zait bat ere gustatzen, baina nolako jendea da oro har bertara etortzen dena? Bueno, bazterketaren inguruan hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu, babes edo laguntza sarerik ez daukaten pertsonen inguruan, ez? Orduan, bizitzan zehar, babes laguntza sare horiek galtzen joan diren pertsonak etortzen dira ona, eta orduan guk egiten dugu babes lan hori, esan daiteke. Beraz, bertan elkartzeko, eta begira ze patiotan gauden, lagunok Bilboko Uribarri auzoan gaude, bizitegi elkartean, eta begira zelako patio zoragarri eta gandia dukaten, bertan egote hutsa ere, ez da, zuekin, egoera antzekoan dauden beste batzuekin egotea, eurentzako arnasguna bat izango da, ez da? Egia da, askotan guk burua usten dugu zer egin, zenbat tailer eta hau eta bestea, eta askotan beraik nahi da biena da, bakarrik, hemen egon, kafe bat hartu, goiza pasa, zer buruz hitz egin, periodikoa irakurri, oso, baina bai. Eta komunitate baten parte direla sentitu, ez da? Hala ere, Garazi, Maialen gure aurkezle platotik esan digu, ez da, Erronda Zahar jatetxean gaudela, guk bigarren konexioa lagunok plazer bauzu, bertatik egingo dugu laster, Uribarri auzoan bertan hemendik gertu baitago, eta Erronda Zahar jatetxeak zerbait berezi antolatu du larun bat honetarako, alegia, bertako erabiltzaileentzat ere, behar izan berezia dituzten erabiltzaileentzako baskaria antolatu du, baskarira gonbidatu ditu bertako erabiltzaileak, eta zuek horrekin baduzue loturarik, ez da? Zuen lana ez delako bakarrik pertsonekin esku hartze zuzena izatea, ez da? Bai, nik uste dut gure lehenengo hildoa dela pertsonekin zuzenean lan egitea, eta gero bigarren hildoa litzateke auzoetan eta komunitatean lan egitea, ez? Osea, gure pertsonak egongo diren auzo eta kale horietan lan egitea. Alde batetik pertsonak agente aktibo izan daitezen eta gero sentsibilizazio lan bat egiteko gizartean. Duda gabe, ez? Ez bakarrik egoera honetan daudenek bizitzeko eta euren azalean bizi dutelako egoera zaurgarria, baizik eta mundu osoak, bai gure ikusentzuleek eta zergaitik ez, gure auzotarrek, gure ikastetxeetan dauden ikastetxoek, jakin dezaten gu privilegiatuak garela eta badaudela beste asko eta asko gure behar izana dutela. Eta beraz, ikusezin ezin ditugula egin bertara datozen lagun guztiak.
Garazi, gero Errondazar jatetxera joango gara, guk hemen utziko zaitugu, eta Errondazar jatetxe horretan, larun bat honetan antolatu behar duten bazkari zoragarri horren inguruan, zer kontatzen diguten, Garazi, eskerrik asko. Zuei. Lagunak, Xabi, Maialen da ikusentzuleok, gero arte. Ekimen polita eskerrik asko Jon eta Garazi, eta Erronda Zaharren ze berri kontatzen diguzun, gero? Ongi, zoragarri.